Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan. Aginteak menek Kaixo, eta ongi etorri guztioi berdin berri airean podcast feministara, gure lehenengo podcasta. Bai? Eta bueno, zen modu zaude, Lidia? Urduri zaude? Bueno, urduri pixkat, baina pozik hasteko podcast honekin. Orduan gaina, haze polita geratu dan gure txokoa, ez? Megafono eta guzti berdin berri logoarekin. Bai, megafono izango da gure berdinberri.eus web orrialdeko simboloa. Izango genuke, bertan aurkituko dituzue bai elkarrizketak, bai podcastak, bai jokoak eta pizkatak. Eta orduan hori izango da pizkat gure logoa. Hoi da, eta gogoratu, apuntatu berdinberri.eus, eta bueno, ja, astea goaz, ezta? Bai. Eta lehenengo gauza izango da izatean on gauden, Zumaiko Gaztetxola, gure Aitor eta Iratirekin. Eupa. Arratzaldeo. Zer zaudete zuek? Ondo, urduri gure bai, gure horrenengo podcasta eta. Bueno, ondo da. Eta bueno, hasiko gara orduan gure gobidatu. Nahi du libre zure legeen kontra, zure usten kontra. Legedi berriak idatzi. Lehenengo gaiarekin goigu, bale? Orduan, jakin bakigu irudiaren munduan bizi garen, azkenean askotan irudi perfektu horren atzean ibiltzen gara, edo ez, azkenean hori jendartean ematen den gauza bada. Orduan, hori izango da gure lehenengo gaia, nahi genuen zuekin laindu lodifobia, edo pixkat ze presioa bizi dugun bat emakume izategatik, baina bueno, ez horregatik bakarri, bale? Orduan, horretarako ikusiko dugu bideo bat, Joli Molire, ezautzen duzue Joli Moli youtuberra? Bale, orduan, zarrera emango diogu tarte honi bideotxo bat ikusten. Ondo? Vale. Hola, mi peña. Hoy vengo negra como mi alma porque es que resulta que me he dado cuenta de que la sociedad me está martirizando, como siempre, pero me he dado cuenta ahora. Porque resulta que el otro día me fui de compras, no tengo pantalones porque se me han petado todos porque me los compro de la calidad, menos todo porque son baratos y luego petan. Lo que pasó fue lo siguiente, yo cogí un pantalón, dije, coño, la 42 me tiene que valer. Hice así y esta era la cintura, literalmente, o sea... Perdone, señor de la tienda de Inditex, ¿dónde me meto aquí? Porque es que no me cabe ni el cuello. ¿Me explicas? Yo toda mi vida he estado como muy delgada, ¿no? Pero, ¿qué pasa? Que me gusta comer y ver Netflix al mismo tiempo. Entonces me estoy poniendo fondona, sí. Estoy de esto que me puedo dar en la pancita y hacer pop, pop, pop. Que no es que me cree un problema ni nada, porque yo estoy muy buena. Pero los señores de las tiendas han decidido que este verano no me puedo vestir. Ziritzea kasu honen inguruan, irudia, modaren mundua... Zeran bizi duzu ezueka? Pixka da izan dut mesera, no? Azkenean, jutezea, se supone zure taia dan galtzatzuk erostea adibidez. Eta gero, olako galtzatzuk dira. Nik uste gaur egun ari direla gehiago ez visualizatzen irudi perfektua. Eta baino gehiago zenbakia jutela behitzen, no? Hoi da. Zure ondo bat izuzu, 42 eta etzinean zertan gaxi zentiu behar, baina nola 42 handi bezala ikusten. Hori, nik uste taia berrian ze izan berko zala. Gorputz medidako. Hori da, zuk azkenean ez dezu ber hogeita masi bat. Zuk ikuste bat zuk galtzari txikia dela, esatezu, igual 40 bat berdez galtza hontan da listo. Baina nola taiak dauden, nik uste hor bai frustratzeala. Eta aparte oso taia limita baia. Bai. Aparte taia realista batzuk, baia, supuestamente, 42 hortatik anatatzeanak, eske nun erostu Hori da, ja. Mangok sortu zuen bioleta hori, aparte, Osea, dena aparte bat intzun, osea, kanon horietan ez baza sartzen gaina besteen bat, dena bat ajomezu. Eta hori, azkenean, jaizik esan du bezala, sare sozialak indaula oso gorputz idealizabak eta perfektuak ikuste diteu.
Ta ez da bakarrikan igual pertsona batzuk gorputz horiak ela eta zuk esatezu boa gorputz hori nahi. Igual pertsona hori bai komplejoak indago eta edita oindu argazki hori. Eta azkenean ez da benetan hola, baina azkenean demu guztian aize ikusten imagen bat, azkenean zure burua konbentzi bitezu eta danak konbentzitzen. Claro. Eta neskota mutiak, uste zue iguala, bizi dezuela kontu honetan? Nik ez dut ikusten prozio iguala zoberitzu zait, emakumeai itxuragaitik gehiago, nire eskatze zegoela gehiago zatzetela. Baina bai iruditu zait taian arabera eta gizena zeotia baitare gizona ere asko afektatzea gase bat taia txiki hauetan ontzat. Ikusten dugu norbait argaldu dela eta lehenengo gauza esatea da, ze guapa edo ze guapo zauden, ez? Talderbezko kasua ez da esaten, potoltzen danean. Ja, tinda. Aldameneko joder, zenba potoldu du. Ez dakik ez bakoitzak nola hartuko zure komentario hori, naiztasun nahi gabein, eta ez kontura igual. Bueno, eske berezitza bera, ez? Esaten Baita. Gaizki dago, ez? Ematen. Ez kontura usaten, gorputz biluzi bat, edo biluzi izan gabe, zaterretik gorako bat, zoituta gauden argalak ikustea kamisete gabe edo sujetadoretan da hola, eta errepenen potolo batek kamisetak etzen dunean, da non reakzio dara eta gaztetxoran asko egin da, bale? Landu deunean gorputzan asuntua, jende potolua saldu danean biluzi, jendean reakzio hau da. Ez que berez baina hori lehen aipatu dugu, ez ba, beste Zara eta guzti horietan, taia ondina ez da erreala, ez que jendea ez da hola. Bai, nik uste, segun ze gorputza tal da edo ez da. Eta eskotan entzuten komentaioa da, ni potola izan da eskotiek inua eta tu enseña ya que tienes. Baina gero tripa biztan juten eizen momentuan igual da, Horten gozak aldatzea ere bai, eta erropa ere bai, segun ze potolak eramaten duen eta nola eramaten duen erropa hori, gauzak alda goitea. Bai, erabat ados. Bale, eta gero, aipatu nahi genuen ere bai, ea zein dan zuen lelo feminista gogokoena, eta orduan, nik honeak hartzen dut nire lelo feminista gogokoena dala la talla 38 ma aprieta el txotxo. Eta ez dakizuen pentsatu dezuen, claro, hola, momentuan, zein dan zuen, edo, dezuen lelo feminista favoriton bat, gogokon bat. Marina, adibidez? Nire gustatzen pilo bat, el patriarcado me da patriarcadas. Ba, beste gai bat jorratuko dugu orain, baina hori baino lehenago lehenaztu zaigu esatea daukagula hor. Ez dakit fikatu zegiten baina. Zer aldetiko genioke. Alu azpen libre, fotokol. Fotokola. Eta orduan gero diko duzue zuek, nahi baduzue tartea jartzeko hor mesuren bat, zuen lelo feminista, por ejemplo. Bai, nahi duzuena. Legedi berriak idatziko dituta. Bueno, badakizue, artengo urte izan dela, nahiko iluna. Ba, hori. Urrengo gaiari helduko diogu, 2020 garren urtean, bueno, gauza ezberdinak gertatu dira ez, eta nahiko urte iluna. Ez dakit bidea horrekin hau den, baina nahiko urte iluna izan da. Baina, bueno, bai egon direla argi batzuk, eta nahiko, eta asko gainera jende gazteak sortuak, bai? Orduan, ziur, zuek, eta gainera mugitzen pasarete Instagram eta guzti horietan, jakingo duzuela, ez dakit horrean dira zenbaten gora izan, baina urte erdi, más o menos. Mutil bat juntzala eskolara gonarekin, eta, bueno, bideratu zuten, psikologora. Hemen gero gertatu zen, bueno, mugimendu bat sortu zen, batez ere gaztiak sortua gainera eta zarien bitartez, eta zizena jendea, justo horrelako ganzkera eta genero rolak eta guzti horiek apurtzeko, bideoak igotzen zaretara, eta kasu honetan mutilak gorakin, eta neskak ere. Parte hartu zen dute, no? Ez, parte hartu. Baina ezagutu? Bai. Mutien bat parte hartu zen. Ez komento genien taula, pero jende gutxik sekin mugimendu bizola. Porque justo egun bat antolau zuen lauan izan zen uste. Pero jende gutxi sekin. Bueno, nik uste naizta jakinetan. Egia esan. Gero igual jendea sorprendi bingo zigula, baina... Kostako zitzaien gonakin jutea? Bai. Eta honea gaztetxorara gonarekin igual bai, ez? Ez gustetetzea la jongo ara. A ber, nik uste bat hasiko balin bazan, bestiak jungo ziala. Ogeio atribuiko ziala, baina inor junda bat bakarrik etzan jungo. Nik uste lehenengo pauso hori asko kritikako zala. Hori basudeko zen, pero lehenengoa impactantea zela izango zen. Bai. Tipo bildur bat.
Bai, azteko zuek jakingo ez bazuen movimentu hori da hola, eta mutilen bate jakingo balu eta gonaken azalduko balitz, zen izango zuen jarrera, adibidez. Asko harrituko Bai, Nik uste komentatu. Pero ez txarrea. Ez más harrituta, pero txarrea ez. Hori da. Gaixi komentoko nukean, hori da komentoko genuen. Baina mutilen artean bai kritikoko zan asko. Tipo gay horako. Bai, exageraba. Bai. Nik uste azkenean gehi marikon, ez deula hartzen maskulino bezala, eta mutilek maskulinoak nahi izan. Orduan norbaitek gehi deitzian, ez esaten maskulinidoti ez dekala, eta horrek alde ego maskulinoa. Neska bezala. Bai, marikontaz aparte tala, insulto bezala askotan neska erabiltzea. Eta, Nik uste dara ere bai, biltzeuela hitz hori, behaien maskulinadia reafirmatzeko behaien buruai, eta pentsatzeko gehi odiala bezala beste pertsona baino, porque behaien ustez da hori, behaien daun gauzaikan txarrena, orduan, behaiek nola ez duen nahi bere burua, behaien bestiak, hola perzibitzia, bestia izatei. Hora azkenean, izan puta irutzea behien baita ere, porque irutzea izan karga dakala gainean. Azkenean, igual baia konstiento, igual ez ze pixoegan hitzorrek, hitzak, erabiltzituenak. Pero azkenean, da atenteot egun beharra demuzuan, zure idatzen mazizu noraitek zan izula marikon, pues ordan zu igual urringo gune jongo ondokoan esaten zu no sike, eta ordan zuri azteko eta horre eroitzeko kardana. Eta guztian gara, tio, kriston. Eskotan koraza bat desleite jalare bai. Baina muti, guri bain dikan, uste zeu, neharritia klasian, o jo que se, o dependian nahi besarkada bat ematea, pero mutiak hori zinduen. Pasando. Vale, eta hemen albistekin baita ekarri dizuegu, bueno, azaroako 25ean, bakizu segundan, ez? Bai. Emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako guna. Eta aurte, justo egun horretan, zein hil zan? Maradona. Eta zer gertatu zen? Futbol partido bat zeken, femeninoa. Eta Maradona hiltzan ez dala, minuto de silencio bat nahi zunin. Eta tipa bat, jokalari bat, negau gintzen, minuto de silencio egitea, eta lurrian ez izan bizkarra ematen. Ze azkenian Maradona ez zaion iruditzen omenaldi bat berreko pertsona bat. Porque bai, gertatu zen apiskat egun horretan zan, de repente, mugimendu feministan edo gizartean, ez dakit, egun oso potente bat, eta aldarrikatzeko egun oso potente bat, eta, bueno, pues beharrezkoa, geratu zen apiskat, como, estalita. Ez guztiz, porque, bueno, ez genuen utzi, baina egia da, adibidez ekarri dizkizuet hemen, egun horietan atera ziren titular batzuk. Proponen que el 25 de noviembre se convierta en el Día de la Selección Argentina. Es muy fuerte. 25N, el día en que murió el fútbol y nació la leyenda de Maradona. Bai, baina, eta hor dago argi, eta da izaro, porque eta menzo, kriston espitza, eta oso potente. Bai. Nahi bezu ikusten dugu, eta gero komentatzen. Bai. Bueno, eskerrik asko. Egia da matxismoa, arrazakeria eta bar gai dekogu zenean inguruan askotan tokatzen dela maite dugun jendea seinalatzea, horiekin amaitzeko. Eta hori oso gogorra da, ze askotan die gure anaiak, gure aitak, gure irakasleak, gustoko dekogun artista bat, edo hil berri dan futbol jokalari bat. Edo gu geu, ez? Atzoko guna izen zen nahiko gogorra, nik uste, nahiko tristea. Eta, bueno, hemen zauezenetako batzuk, badakit behintzat, decepzionatu gintu zuen Twitterren bereziki, sareetan. Eta, bueno, argi ikusi izan, publikoak ze iritzi dekon, eta jai dekogula futbolari famatu batek bortxatzen edo jotzen bagaitu. Eta guk jarraituko dugu hemen irmo seinalatzen, zuek zuen burua seinalatu arte,
baina jakin benetako desentzia, norbere burua, seinalatzea autoikastean badagoela, besteok egin dugun moduen, ze erantzukizuna norberarena da, eta lanketa hori egin behar da, eta oso garrantzitsua da, torduen zuen usteen kontra eta zuen legeen kontra, gora borroka feminista. Base iruditu zaizue bideo. Azkenan oso potentea da, porque hor dago holtza gainean emakume gazte bat, jartzen guztioi, su siti. Azkenan oso potentea da. Bai. Iruditzait esan dundana oso reala dela eta oso direkto eta oso fuerte esan duna. Eta ez dakit, iruditzait bai dela diskurso bat jendeari rekapazitatzen laguntzeko. Gure edadian artea guain adibidez, atadasako generación de cristales. Es que con esta generación de cristal ya se me se reín. Eta da, ez da generación de cristal da, konstiente izan zeizan erabiltzen tipiko broma machistak, rasistak, homofobak, ez dira bromak, kolektibo bat dago horta artean. Eta behaien justifikazioa jamizke, leheno hartan hori izan. Leheno ondo zen ikusita jamizke, horrek ez du zen nahi ondo da honik. Ez daki. Gainara ditu emitiko de, ez diot inorri ofenditzen orduan tipo ondo bezala dago. Gauza berri hauek, tipo pasatzen aizate honekin jazin da zen. Zatira kurditzazun biluzten euzunetan Bale, baina bukatzeko, pizkat zuek komentatzia baita zelan bizi duzuen zuek feminismoa, ze alternatiba dituzuen baita hor aritzeko, talde antolatuaren ideia hori baita buruan badakazue, ez? Edo Nik uste berez ondo musara egitea, nik uste Nik uste aldeula egin. Iruditzen zait, proponitu balin baiteu gauza asko, nik uste zuzendariak eta adose ongo jala, porque olako gauzetan beti adose ondia guain arte, eta iruditzen zait, guain igual koronavirusekin dan asko zaio da, porque ezin gehiago geletan, eta patioan, ebai, ezin dugu egon guaino gaztiokin osarrokin ere ez, eta, alde horretatik zaio da, baina nik uste bestela aldalain. Hain udaberria azten dara, ze egin alduzu patioan adibidez. Eta neguan ere bai portxetan. Piskat hau Guztiak egotzen. Bueno, ez da importante. Azkenean da, egun bat aztea. Hori da. Baina nik uste bezazte bat dugu. Aztea, ideia. Eskutiko pentsatzen da, nik uste junbergala zuze proposau zuzendaritza eta esan hau ingo deu, eta esan... Berde zuen buruan gan ziniztu, hori falta zaizu. Bai, jo, mila bi esker. Mila esker pantatxagatik eta... Preparadas, más fuertes.